Gaur egingo dugu hemen Ugawako Ermitako plazan egingo dugu herri kirol desafio bat. Bertan ibiliko gara bi bikote misto. Alde batetik ibiliko dira Beñat eta Lucia, eta beste baten Ainiz eta ni. Lehenengo egingo ditugu golpeka bikote bakoitzak enborban guztuko du, gero velozidadean beste enbor bat, eta azkenengo lana izango da desafio bat. Bikote bakoitzak lau enbor moztuko ditu txanda librean, gero trontxan egingo ditugu boskorte bakoitzak, gero txingekin egingo ditugu 16 plaza guztira, eta kilometro bat korrika egingo dugu. Herri kirol desafio mistoaren tartean, Aida Ugalde egongo da harriarekin altxatzen, lehenengo altxatuko du zilindroa, gero kubikoa, eta azkenik bola. 50 kiloko bola. Atxo parranda pizkat egin genuen, baina bestela ondo. Aurten egia da jai laburrak didela, baina ondo doaz, momentu zuzen.